Jainko gizonek inari, aburroz peonez pena, Jesucristo erregeri, eskerrotoit maitasuna, Jesucristo erregeri, eskerrotoit maitasuna. Eta Espiritu Santuaren izenean, gauza guztien egile eta doai guztien emaile den Jauna izan bedi zuekin. Arratzaldeon zenide maiteok eta gaurko eguna Jesu Kristori eskatzen diogu lagun gaitzan elkarte bat izaten. Maitasuna izan dadila geure artean gauzik ederrena. Maitasuna eta pakea. Presta ezagun geure bihotza geure anima eukaristionetan parte hartu alizeteko. Erruki Jauna, Kristo erruki, erruki Jauna. Erruki dakigula jainko guzti zahaltxua, eta geure bekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara, egin dezagun otoitz. Jainko gure Jauna, egin gaitzala zeure laguntzak beti alai zeure zerbitzuan, ondasun ororen iturrizaren horri emanak bizitzea baita guretzat egiazko zorion betea eta iraunkorra. Zure seme Jesukristo gure Jaunaren bitarte, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko eta errege bizi beizera, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Apokalipsian liburutik. Nik Joanek ikuskari bat izan nuen. Ate bat zabalik ikusi nuen zeruan, eta lehen hitz egin zidan turuta hotsa bezalako ahotsak esan zidan. Igo ona eta ondoren gertatzekoa direnak erakutsiko dizkizut. Bat batean espirituak hartu ninduen. Tronu bat ikusi nuen zeruan, eta tronuan norbait eseria. Eseria zegoena jaspe eta kornalina harrien itxura zuen, eta tronuaren inguruan esmeralda antzeko ostarra. Tronuaren inguruan 24 aulki zeuden, eta aulkietan eseriak 24 zar, jantzi zuria soinean eta aurrezko koroa buruan. Tronotik tximistak, ostotxak eta trumoiak ateratzen ziren. Tronuaren aurrean 7 argi zuzi zeuden zutan, jainkoaren 7 espirituak adierazten zituztela, eta tronuaren aurrean itsasoaren antzeko zerbait argi-argia, kristala bezain gardena. Tronuaren erdian eta inguruan 4 izaki bizidun zeuden, aurretik eta atzetik begiz beteak. Lehenengo izakia lehoiaren antzekoa zen, bigarrena zezenaren antzekoa, eta hirugarrenak gizakiaren antzeko aurpegia zuen, eta laugarrena hegan doan arranoaren antzekoa zen. 4 izakiok zeina ego zituzten, eta begiz beteak zeuden kanpotik eta barrutik. Gau eta egun hau diote etengabe. Santu, santu, santua, jainko algustiduna, bazen, baden eta etortzekoa denura. Eta izaki bizidunen tronuan eseria dagoenari, menderen mendetan bizidenari anitza, orea eta eskerrona ematen zioten bakoitzean, 24 zar tronuan eseria dagoenaren aurrean auspesten ziren. Menderen mendetan bizidena adoratzen zuten eta beren koroak tronuaren aurrean botatzen zuten esanez. Gure jaun eta jainkoari,
basarazu noraintza, orea eta almena hartzeko. Zuk bai zenituen gauza guztiak egin, eta zure nahi izatez baitira sortu eta baitira ute oraindik. Jaunak esana. Eskerrak zuri jauna. Santu, santu, santua jauna, jainko algustiduna. Santu, santu, santua jauna, jainko algustiduna. Goretzazue jainkoa bere santutegian, goretzi bere zeru zabai tinkoan, goretzazue bere egite ahaltzuengatik, goretzi bere neurrigabeko haunditasunagatik. Santu, santu, santua jauna, jainko algustiduna. Goretzazue adar soinuz, goretzi arpas eta zitaraz, goretzazue danbolinez eta dantzaz, goretzi ari soinuz eta txirulaz. Santu, santu, santua jauna, jainko algustiduna. Goretzazue xilik onezenez, goretzi xilik durundariz, gorez beza jaunak arnasa duen orok. Santu, santu, santua jauna, jainko algustiduna. Aintza, aintza, aleluia. Aintza, aintza, aleluia. Aintza, aintza, aleluia. Aintza zuri jauna. Nik aukeratu zintuztedan zuek, eta eginkizun hau eman dizuet. Frutu ugaria eta iraunkorra eman dezazuela edonon, dio jaunak. Aintza, aintza, aleluia. Aintza, aintza, aleluia. Aintza, aintza, aleluia. Aintza zuri jauna. Jauna zuekin, Eta zure espirituarekin. Jesukristoren evangelioa San Lukasen liburutik. Aintza zuri jauna. Aldi hartan, Jesusek parabola hau esan zion jendeari. Jerusalemdik hurbil baitzen eta jendea jangoikoaren erreinua une batetik bestera azalduko zela uste baitzuen. Haundiki bat urrutiko urralde batera joan zen, errege izendapena hartzera, gero itzultzeko. Bere zerbitzarietako 10 dei egin eta ontzako urrebana eman zien esanez, saiatu etekina ateratzen ni itzuli bitartean. Baina herritarrek gorroto zuten eta mandatariak bidali zituzten ondotik, esatera ez dugu hori errege nahi. Errege izendapena harturik itzuli zenean, deiadar zituen dirua banatu zien morroiak bakoitzak zer erabazi zuen jakiteko. Aurkeztu zen lehenengoa eta esan zuen jauna, zure ontzako 10 alako eman du. Nagusiak esan zion ederki morroi ona, gauza txikietan leial izanez gero, hartzazu 10 hiriren agintea. Joan zen gero, bigarrena eta esan zuen jauna, zeure ontzakoak 5 alako eman dit. Honi ere nagusiak esan zion, hartzazu 5 hiriren agintea. Joan zen beste bat eta esan zion jauna, hemen duzu zure ontzakoa. Zapian bilduta dukidut. Beldur nizun, gizon gogorra zarelako, eman gabea eskatzen eta erein gabea biltzen duzuna. Nagusiak orduan, eure esanetik kondenatze haut, morroi gaizto hori. Bakien gizon gogorra naizela, eman gabea eskatzen eta erein gabea biltzen dudana. Nolatan ez duk, bada nire dirua bankuan jarri? Horrela, itzultzean bere interesekin jasoko nian. Etan zaudetenei esan zien, ken ezaiozue ontzakoa,
eta eman 10 dituenari. Haiek erantzun zioten, Jauna, lehen ere baditu 10 ontzako. Eta nagusiak, ara nik esan, duenari eman egingo zaio, eta ez duenari berriz daukan apurra ere kenduko. Eta errege nahi ez ninduen etxai horiei, ekarri ona eta hil itzazue neure aurrean. Hitz hauek esan ondoren, Jesusek Jerusalengo bideran gora jarraitu zuen denen aurretik. Jaunak, esana? Eskerrak zuri jauna. Lukasen parabola ederra dugu gaur. Parabola bat kontazagu, baino bi parabola nahastu egiten ditu oraingo honetan Lukasek. 4 protagonista nagusi ditugu. Erregea eta 3 langileak. Erregea bere herria utzi eta errege izendatu behar dute beste toki batean, eta gero bueltatuko da. Parabola bada, istorio bada, baino errege bueltako den pertsonai hori Jesus irudia du. Berriz esaten dute, parabola da. Ez dezagula gaizki ulertu Jesusen izatea, eta parabola honek kontatzen digun erregearen hitzak. Desberdintasun handia da, baino erregea bere herritik joan eta berriz bueltatuko da bere herria salbatzera, ez? Eta 3 langileak ditugu. 3 langileak etortzen direnak, baino evangelioan esan zaigu errege horrek 10 pertsonai eman diola urrezko botin hori. 3 bakarri voltatzen dira. Batek urrezko doai horrekin biderramar ekartzen dizkio. Erregeak onartu egiten du eta 10 hiriren jabe egiten du. Besteak 5 berdin, 5 hiriren jabe. Besteak berriz beldurtzen eta ez dio ezer ematen baizik eta daukan horire kendu egiten dio. Eta zein da historia, zein da mezua parabola honekin? Jainkoak eman digu doai handi bat. Urrezko balorea duen bizia. Dios nos ha dado no un lingote de oro, sino lo proporcional a lo que vale incluso más ese lingote de oro, que es una vida. Y Dios no nos ha dado la vida para que nosotros la vayamos luciendo como una sortija, como un buen reloj de Rolex, como un buen coche. No, no, no. La vida que Dios nos ha dado es para sacar provecho de ella, para sacar fruto. Porque la vida, si se gasta, es cuando tiene provecho. Si se guarda, es cuando se va al garete. Podemos hacer en la vida 2 cosas. O llenar nuestro bolsillo o llenar nuestro corazón. El bolsillo nos llenaremos con dinero, el corazón llenaremos con amor. Ahí está nuestro quehacer en la vida. Ese lingote de oro lo puedo lucir o lo puedo dar.
le puedo sacar valor, provecho, frutos. Y estamos, Jesucristo, ese Rey que vuelve a decirnos, ¿qué habéis hecho con vuestra vida? Viene a buscar esos frutos, no a vernos cómo lucimos también esa sortija y ese reloj de oro. No, Incluso eso se nos quitará. La vida se nos quitará. Y se la dará a aquella persona que ha producido 10. Pero Señor, si tiene 10, por eso se lo doy, para que con ese lingote produzca 20. Porque cada una de las cosas que produce es un alma para Dios. No son cosas, son frutos. Por lo tanto, hoy nos preguntamos esta pregunta, ¿no? Cuando vuelve el Rey, ¿qué fruto espera de nosotros? ¿Qué es lo que nos llamará? ¿Holgazanes o trabajadores? Pues rezamos y pedimos al Señor para que nos llame trabajadores de su viña, para que nos llame a su vida, que nos diga, bien vivida, has llevado una vida bien vivida, te has desgastado por los demás, por lo tanto, entra a la vida eterna. Pues hoy, sabiendo que esa es la vida de los santos, esa es la vida de todos y cada uno de nosotros que estamos aquí, entregarnos por los demás, porque no merece la pena, sino que merece la vida, entregarse por los demás y desgastarse por los demás. Ahí está nuestra santidad, ahí está nuestro encuentro con el Señor y ahí es en donde está nuestra vida eterna. Gure alde otoitzean ari den Jesukristorekin bat eginik, zuzen dezaizkiogun aitari geure eskariak. Kristoren espirituak sortu eta bildua den Eliza, bere hartzain arduradun eta elizkide guztiekin, egiazko zenide izan dadin eta harrera honeko gizon emakume guztientzat, eska dezaiogun jaunari, ikasleen alde, arretaz jaso dezatela beren eta gizartearen etorkizunerako behar duten prestaketa eta jakinduria, eska dezaiogun jaunari. Apaizetarako ikasten ari direnen alde, jangoikoaren hitza eta fedezko egiak hausnartuz, presta daitezela gaurko elkarteari eta gizon emakumei Jesusen argia eskaintzeko, eska dezaiogun jaunari. Geure Elizbarrutian ari dituzten lan pastoral guztiak, izan daitezela Jesusen salbamen ekintza orain ere gertatzen ari dela erakusteko. Eska dezaiogun jaunari. Hau dana eskatzen dizu Jesukristo gure jaunaren bitartez. Bedeinkatu azu jauna, zeru lurrain jangoikoa, zure esku zabaletik hartu dugu orain ekarri zugun ogi hau, lurra indarrak eta gizakiren lanak sortua, hau xengo zaigu betiko zorionaren ogi. Bedeinkatu azu jauna, zeru lurrain jangoikoa, zure esku zabaletik hartu dugu orain ekarri zugun ardo hau, matxo indarrak eta gizakiren lanak sortua, hau xengo zaigu betiko zorionaren edari. Nideok, egin dezagun otoiz guztiok batean, Eliza osoaren oparia jangoikoari eskaintzerakoan. Zuri jaun handi horri, aurkezten dizugun eskaintza honek, iriz dezaigula zu leial zerbitzatzeko grazia, eta eman dezaigula betiko zorionaren fruitua,
Jesukristo gure jaunaren bitartez, jauna zuekin, gora bihotzak, eskerra jangoiko gure jaunari, egoki da bai, eta zuzen, bidezko eta salbagarri, nonai eta beti guk zuri aita guzti santu horri eskerrak matea, Jesukristo zure maitearen bitartez. Kristo da izan ere zure hitza, haren bidez egin dituzu diren guztiak, ura bidali diguzu salbatzaile eta erosle, Espiritu Santuaren egitez gizon egina eta Birjina gandi jaioa. Berak zure nahia betetzeko eta zuretzat herri santua irabazteko, gurutzean besoak zabaldu zituen, eta heriotza ez ereztuz, nagusi agertu zuen piztuera. Horregatik aingeru eta santu guztiekin batean, guk ere zure ospetaintza gorezten dugu, bihotz batez, kantari. Santu, santu, santua, diren guztien jainko jauna, zeru lurrak beterik dauzka, zure dizirak, osana zeru goienetan, bedenkatoa, jaunaren izenean datorrena. Osana zeru goienetan. Santu zera bai jauna, eta santutasun guztiaren iturri. Egitzazu bada santu geharduek zeure espiritua isuriz, Jesukristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zehoala, ugi hartu eta eskerrak manez zatitu zuen eta bere ikasleei eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztiok honetatik. Hau nire gorputza da eta zuentzat emango dena. Era berean afalondoan kaliz harturik, berriz ere eskerrak manez bere ikasleei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztiok honetatik, hau nire odolaren kaliza da eta, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat bekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau nire, oreigarri. Hau da, sinismenaren misterioa. Horregatik jauna, zure semearen eriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu, zure eskerrak manez aldaren zure zerbitzari onartu gaituzulako, eta palki eskatzen dizugu Kristoren gorputza eta dola hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Izan gogoan jauna mundu guztian zabaldurik dagoen zeure eliza, eramazu maitasun osora Frantzisko gure eta santuarekin, Fernando gure gotzairekin eta Liz gizon guztiekin batean. Era berean izan gogoan jauna pizteko itxaropenean joan diren gure zenideak, eta hildako guztiak ere, harritzazu zeure aurpegeren argitan. Errukizakizki guarrengo guztiok betiko bizia eritxi ezagun, jangoikoaren ama Maria Birjina doatxoarekin, haren zenar Jose Santuarekin apostolu santuekin, eta gizalde guztietan zure adizkide izan diren santuekin. Haiekin batean gortzagun Jesukristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri jainkoa ital guztiun horri, Espiritu Santuarekin batean ospetaintza guztia, gizalde eta gizalde guztietan. Amen. Salbatzaileak agindu eta erakutsiari jarraituz, bildur gabe kanta dezagun, gure aita zeruetan zerana. Santu izan bedi zure izena, etor bedi zure reinua, egin bedi zure naia, zeruan bezala lurrean ere,
emaiguzu gaur, egunontako ogia, barkatu gure zorrak, guk ere gure zordunei, barkatzen diegun ezkero, ez gaitzazotziten taldigan erortzen, baina atera gaitzazu gaitzetik. Atera gaitzazu jauna gaiz guztietatik, emaguzu pakea gure egunotan zure errukiari esker, bekatutik garbi bizi gaitezen eta ez du aldietan zendo, betiko zorionaren itxaropenean Jesukristo gure salbatzailea noiz etorreko den zai gaudela. Jesukristo gure jauna, zuk esana da apostoluei pake usten dizuet neure pake ematen, begira zure lizaren sinizmenari eta ez gure bekatuei, eta zure gogoa den bezala, emaio zu lizari pakea, eman batasuna, errak bizi beizera gizaldi eta gizaldietan, jaunaren pakea beti zuekin, emaio zue bakea alkarri. Jangoikoaren bildotxa, zuk entzun dezu munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotxa, zuk entzun dezu munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotxa, zuk entzun dezu munduko pekatua, emaiguzu pakea. Hemen, jangoikoaren bildotxa, una munduko pekatua kentzen duena, zoriontxua jaunaren maira deituak. Ni ez nahi, Senyor, zuen eritxean zartzeko. Baina ezazuiz bat eta zendatuko nahiz. Ogi zerutik etorria zuzara gure guztia. Ogi etorria zuzara gure poz guztia. Bildo santua ara munduko gaitzak kentzearen sagrarioan non dagoen lurra zeruak bat egiten
Ezagun otoitz. Sakramentuaren doai santuak harturik, apalik eskatzen dizugu jauna, zeure semeak bere oroigarri egiteko agindu zigun eukaristionek, haundi dezala gugan maitasuna, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, jauna zuekin, eta bedinkazitzatela jangoiko alguztidunak aitak, eta semeak, eta Espiritu Santuak, zoazte jaunaren pakean. Jainkoaren Ama guztiz ona, zaitugu maite, beti, zaitugu maite, beti. Eskerrik asko etorri zeaten guztioi, zaindu zaitezte eta jaune lagun biherra elkar ikusten dugu. Arratzalde eta gabon bat izan dezazuela.